Arratsaldeon eta ongi etorri Bizitek azokaren bigarren ekitaldira. Aurrekoan Legazpin egin genuen eta oraingoan Urretxuko Gernikako Arbola plazara etorri gara ikastetxean ugle egiten duguna herrian ezagutzera ematera. Orduan, jungo gara egiten ditugun gauza hauek ikustera. Orduan, hasiko gara energia berriztagarrien arlotik. Hemen ditugu bi bizikleta, energia o elektrizitate sorgailu batzuekin, eta elektrizitate horrekin eskalestriari energia ematen diogu, eta kotxeak bizikletari ematen diogun abiaduraren arabera mugitzen dira. Orduan, hemen dauzkagu bi mutil, etengabe pedalei jotzen, eta kotxeekin karrera egiten duten bitartean. Han pistaren atzekaldean ikusten dugu gure eskolaren eraikuntzaren maketa bat, energia berriztagarrien bidez argituta dagoena. Orduan, hemen ikusten dugu motore pneumatiko bat, aire konprimatuaren energia aprobetxatuz, 3 pistoi hauekin lortzen dugu motorra etengabe biratzen mantentzea. Hauek daude eskolako mekanizatu arloan eginak. Pieza guztiak eskolako makinetan eraikita. Ondoren ikusten dugu latak birrintzeko makina bat. Orduan, erakutsiko dizuegu orain prozesua. Freskagarri lata bat hartzen badegu, makinaren barruan konektatzen dugu eta aire konprimatua erabiliz lata birrintzea lortzen dugu. Berriro iriki eta lata birziklatzera botatzeko moduan daukagu. Horre egin dugu pilo polit bat. Hurrengo postuetan dauzkagu automatizazio industrialeko pare bat adibide, automatekin eta ordenagailu bidez egindako automatismoak. Orduan, Manuk aurkeztuko digu proiektu honetan zer egin duten. Es un grupo neumático. Es un grupo neumático que está controlado por un autómata programable, que podemos meter o ver órdenes a través de la pantalla. Es una pantalla NS y consiste en que podemos iniciar y podemos ver cómo salen y entran los pistones según la programación que le hayamos dado. Realiza un ciclo automático con los cilindros en función de la programación que le hemos dado. Podemos parar. Eso es. E iniciar. Sí, con los pulsadores de mando y paro. Y podemos también iniciar y parar desde aquí. Y también lo podemos hacer desde la pantalla y configurar la cantidad de ciclos automáticos que realiza el automatismo. Eso es. ¿En qué proceso está? ¿En qué punto está? La pantalla nos proporciona información, además una interfaz entre persona y máquina. Todo lo hemos programado, el programa lo metemos en el autómata. Tenemos un automatismo. Muy bien, pues gracias. Nada, gracias. Oso, no da, orain beste automatizazio adibide bat. Kasu hontan, piezak garraiatzeko erabiltzen den tinta transportadore bat. Pieza bat hartzen badugu, kargatu, eta barkatu, lagunduko iaze? Martxa, emateko, honei? Karga una, bai. Bai. Vale. Orduan, ordenagailuekin kontrolatuz, ordenagailuaren bitartez, lortzen dugu tinta transportadora martxan jartzea. Hau ere, automata batekin kontrolatuta dago.
ondoan daukagu depositu baten maila kontrolatzen duen automatismoa. Ordenagailuaren bitartez sartzen diogu zenbateko maila nahi dugun eta automatak kontrolatuko du likidoa bonbeatzen duen bomba, esan diogun mailara arte igo dadi. Oraintxe betetzen ari da. Guk esandako mailara. Eta automatizazio arloan azkeneko adibidea daukagu lanpostu automatizatu bat, pieza bultzatu, garraiatu, tintatik pasa, hori da. Postu giratorioara pasa eta zulatu egingo luke. Eta ontzira hasi, azkenik. Orduan, prozesu guztia automatizazioa, automatikoki egingo luke. Eta orain, pasako gara ortoprotesikako postua ikustera. Orduan, hemen dauzkegu fresagailuan egindako pieza kasu honetan gorputz batzuk, eta hanka bat, iztarra, eta hor eskubitara ikusten dugu fresadora lanean. Orain uste plantilla batzuk fresatzen ari dela eta Garik azalduko digu pixka bat nola funtzionatzen duen makina honen prozesuak. Guk hasieran hartu behar duna oinaren, kasu honetan pazienten oinan referentzia, eta hortako dauzke bi modu, tinta bidezko huella hartzea edo espuma fenolika bidezko huella hartzea. Eta gero kasu honetan eskaner batekin eskanatu ingo litzake, eta eskane hori pasa ordenadorea programa batea. Eta programa hortan ja berez pazientek behar dituen rektifikazio, bere patologiaren araberako rektifikazioak ingo genizkioke, eta behin fitxeroa rektifikazio guztiak inda eta alisatuta daukagunen fitxeroa, pasatuko genuke fresadora da, eta bertan ja 15 bat minutun segun hankaren neurria eta fresatu daukiko genuke plantilla. Ondo hor egiten dira neurrira plantillak eta gainea hankak neurrik hartuta eta gero egiten dira behar dituen korrekzioak edo... Hoi da, eta gero ja plantilla bukauta daukeunen ja, forratu egiten da ja, itxura politago bat emateko, eta jazta plantillak bukauta. Erabilgarri gehatzen dira. Hoi da. Mi esker, Gari. Venga. Orduan, jarraituko dugu beste postu batera. Eta ondoko mahai hontan dauzkegu bat, hiru, lau, bost hiru dimentsiotako impresora. Teknologia hau berria da eta oso gogor jotzen ari da. Orduan, eskolan ere teknologia honengatik apostua egin dugu. Dauzkagu lau makina, Euskal Herrian egindakoa gainea, eta hauek egiten dutena da plastikoa bigunduz, mailaka, hiru dimentsiotako objektuak sortzen dituzte. Impresoran gainean daude beraiekin egindako objektuen adibideak. Hau oraintxe geldi dago, baina beste batzuk martxan daude impresioak egiten. Eta azkeneko impresora hori da kit de montaje azkenen, piezaka erositako bat eta etxean edozeinek montatu dezakeen hiru dimentsiotako impresora bat, oraintxe lanean ikusten ari garena. Vale. Eta hurrengo postuan, edo hemen ikusten dugun gitarra hori, da mekanizatuko ikasle batzuk tailerrean, mekanizatu zentruan egin zuten gitarra bat. Diseinua egin zuten ordenagailu bidez, eta gero gitarra fabrikatu zuten, eta osagai elektronikoa jarri eta gitarra martxan daukagu. Gero, hemen mahai gainean ikusten ditugun QR kode hauen bitartez, deskargatu daitezke
eskolan ikasleek egin dituzten Android aplikazioak mobilean edo sakeleko telefonoan instalatzeko. Izango lirateke joku batzuk. Baina hauek eskaneatu ahal izateko bertara etorri beharra dago. Eta bukatzeko, erdialdeko mailetara joango gara. Eta mai hontan, adibidez, daukagu dron baten muntaia prozesua. Kasu hontan, dron honen gorputza, 3 dimentsiotako impresoratan inprimatuta dago, eta faltako litzateke osagai elektronikoak montatzea. Eta gero, drona egan ibiliko litzateke. Baita ikusten dugu, Erik Arduino batekin lan egiten. Arduino azkenen da mikrokontroladore bat, eta balio digu osagai elektroniko desberdinen kontrola egiteko. Kasu honetan gure helburua da, hor ikusten dugun esku horren mugimendu automatikoa lortzea. Esku hori ere, 3 dimentsiotako impresora batetan egina dago, eta azkenen balio du, esku falta duten pertsonentzat, sentsore muskular bat jarrita, esku horren mugimendua lortu eta horrela falta duen eskuaren ordezkoa lortzea.